Urrengo saioan Galder González dugu, Euskal Wikilarien Kultura Elkarteko sortzaileetako bat da. Elkarteak hezkuntza programa bat garatu du azken lau urteotan, Eusko Jaurlaritzarekin, hezkuntza eta Wikimedia elkartzeko asmoz, kompetentzia digitalen esparruan. Egingo duen hitzaldian, Wikimedia nola erabili azalduko digu eta horretarako sortu dituzten baliabide online baliabideak azalduko digu. Mila esker, Galder. Zuei. Bueno, kaixo, egun on guztioi. Egia esan, eskertzekoa da hemen egotea, naiz eta ez zaituzten aurrean eta ez dakit ere zenbat zaudeten eta beti galtzen du, horrek, ze galderak egiteko aukera eta pixka bat ezagutzeko aukera. Konturatu naiz oraintxe, nire PowerPointean daukadala hemen jarrita jar dezagun herri honetako ezagutza guztia auzolanean, gai bezala, baina aurkezpenean jartzen duela Wikimedia eta hezkuntza lagunak izan gaitezke, bai. Biak dira baliagarri eta bi zenburuak baliagarri dira, ze azkenean hau da azaldu nahi duguna, bai. Lagunak izan gaitezkela, egin ditzakegula gauzak elkarrekin eta helburua da hau, ez? Ba, herri honetako ezagutza guztia auzolanean jartzea eta ze hobea ba hezkuntza non ezagutza hori transmititzen den eta non ezagutza sortzen den, ba auzolan horretarako abia puntu izateko, bai. Bueno, guztiok ezagutuko duzu Wikipedia dela gure proiekturik handiena. Munduko 5. webunerik irakurriena dela jartzen dut hemen. Agian ez da horrela, ze bueno, hor beti egoten dira fluktuazioa gora eta bera, baina bueno, lehenengo 10 artean egoten da normalki. Eta bilakatu da ba, mundu osoan ezagutzaren testu inguruan ba, gune zentral bat. Bai? Momentu honetan, kostatzen zaigu ere pentsatzea nola zen mundua ba, internetaren aurretik, kostatzen zaigu jakitea nola zen mundua mugikorren aurretik, eta askorentzai ja, galdetu zuen ikaslei, kostatzen zaio pentsatzaena mundu bat non Wikipediaz daukaten. Bai? Eta bitxia da, baina belaunaldi bakar batean, 20 urte beteko ditu urrengo hilabetean ingelesezko Wikipediak, eta 16 urte ditu euskerazkoak, bai? Eta belaunaldi bakar batean lortu du instalatzea hor barruan. Munduko 5. webunerik irakurriena da, baina euskerazko Wikipedia, bere horretan da, euskeraz existitzen den webunerik bisitatuena. Bai? Ari gara hitz egiten, egunero zerbitzatzen ditugula 120.000 bat artikulu, 120.000 bat ikustaldi, ez dakigu zenbatek irakurriko duten goiti bere, eta zenbat diren pertsona bera F5 ematen, bale? Guk hori ezin dugu jakin, baina 120.000 ikustaldi, ba, galdetu, zuen inguruan dauden euskerazko komunikabidetan zenbat den, barbaridade bat da, bai? Eta hori, kontuan hartu gabe, ba, bilaketak eta beste horri berezi batzuk, ba, igotzen dutenak hau askoz gorago, bai? Euskarazko Wikipedia, euskarazko webunerik bisitatuena, baina hala ere, konstantzia badaukagu eta badakigu, konstatazio bat barkatu, badakigu ikasleek askotan jotzen dutela beste hizkuntza batzuetara. Eta jotzen dute, batez ere, ba, egunero kontsultatzen dutelako, baina askotan bai daukagulako hauek, konfiguratuta gaztelaniaz, edo ordenagailua konfiguratuta gaztelaniaz, eta orduan gaztelaniazko Wikipedia doalako, edo askotan ere, bueno, ba, hola jartzeutelako, izen bat jartzeutelako, eta gertzen zaielako, Google-ek ere badakielako itzultzen, eta joaten delako gaztelaniara. Eta ikaslek beti ez dute aurkitzen behar dutena, bai? Ez dute aurkitzen batzutan euskeraz, eta ez dute batzutan aurkitzen, ba, justo beraien zat, pentsatutako edukia, bai? Arazo bat da, ari garelako trantzizio batean, non eduki asko, hemen atzean dauka Santillanaren baner bat, bai? Eta eduki asko nik ikasten nuen testuliburuetan etortzen zen, baina testuliburuak gero eta gutxiago erabiltzen dira, edo gero eta dependentzia gutxiago planteatzen da, bai? Medio digitalen inguruko erabilera dago, bilaketak, ez da inbeste edukia, baizik eta baita ere ba, kompetentzia digitalak, eta bar, eta horren inguruan ba, sortzen da, beste modu bat, non sarean aurkitu behar duzun edukia, eta ez baduzu ondo bilatzen, ez badokazu ondo konfiguratuta, edo edukia euskeraz ez badago, ba, jotzen duzu beste hizkuntza batera, bai? Eta hori guretzat, ba, arazo bat da, hizkuntzaren aldetik, ba, azkenean jotzen duzulako gaztelaniara, eta ja, berez nahiko erreztasun daukagu jotzeko gaztelaniara, ba, beste kapa gaitzen diogu hor,
Eta gainera ikaslek bueno, arazo horri gehituta, gero gaztelaniatik egiten dute itzulpenak euskerara, gaur egun itzultzaile automatikoak hobetu dira, baina asko ke Google Translate eta bueno, ze terminologia eta zer irakurtzen duten eta bueno, hor kezka dago, bai, euskera mailarekin. Vale, zein da arazoa? Arazoa da Wikipedia voluntarioek osatzen dugula eta Wikipedia hobby bat dela eta beraz ez zaio inorri ordaintzen Wikipedia editatzeagatik eta orduan ari gara hezkuntzako elementu ez zentral, baina ikasleentzako momentu honetan zentrala den bat usten voluntarioen esku eta voluntarioen daukaten denbora eta interesen esku, bai? Ez badago inori interesatuta, ez dakit, 19. mendeko historian, ez dugu artikulorik izango 19. mendeko historiari buruz, baina kurrikulumaren parte zentral bat da batxilergoan adibidez, bai? Orduan nola egiten dugu hori? Nola egiten dugu edukiak izateko, kalitatezkoak izateko, ikasleek aurkitzeko behar dutena eta buelta bat emateko horri. Ze hemen eztabaida momentu honetan ez da Wikipedia erabili edo ez, eztabaida hori zuek eduki dezakezue eta bueno, gurekin eduki dezakezue eta askotan ados egongo gara, baina ikasleentzat eztabaida hori ez da existitzen. Erabili erabiltzen dute, bai? Orduan erabili erabiltzen badute, nola egiten dugu aurkitzeko behar duten edukia eta aurkitzeko euskarazko edukia. Bueno, horretarako sortu dugu Wikilarien elkartean hezkuntza programa eta gure hezkuntza programa da Eusko Jaurlaritzarekin batera egiten ari garen gure proiektu nagusia. Hau ja da laugarren urtea, eta helburua da, jarri genuen helburua da DBH-4 batxilergoa ere sartzen da hor, baina batez ere DBH-4ko kurrikuluma aztertu, bertan dauden gai garrantzitsuena zeintzu diren erauzi, eta artikulu horiek hobetzen saiatzea. Bai, egin genuen zerrenda bat 2000 artikulorekin, hobetu nahi ditugunak, arlo guztietan. Bai? Ikasgai guztietan daudelako gaiak, bai? Erabili genuen Heziberri kurrikulum dekretua, eta gero ere unibertsitatearekin lankidetzan saiatu gara ere beste gai batzu gehitzen, gai batzuk agian kendu ditugu zerrenda horretatik eta gehitu ditugu beste batzu agian interesgarriago izan daitezkenak, baina helburua da osatzenena korpus bat, testu liburu bat egiten denean bezala, ze gai diren interesgarri, ze gai diren garrantzitsu, eta ze gai konsultatu behar dituzten ikasleek. Bai? Bale, orain arte, edo hasiera batean zentratu gara unibertsitatean, bale? Zentratu gara unibertsitatean. Zer esan nahi dugu honekin? Saiatu gara unibertsitateko ikasleak izatea eduki horiek garatzen dituztenak. Esan dizuet voluntarioek egiten dugula, voluntarioa gara garenak eta orduan behar dugu kasu honetan ez dakit voluntario edo derrigortu, baina norbait behar dugu idatziko duena eta kasu honetan aurkitu dugun soluzio bat da unibertsitateko ikasleak. Unibertsitateko ikasleek urtero produzitzen dute eduki asko, kalitate nahiko honekoa, bai? Kasu batzutan kalitate oso honekoa, baina beste batzutan bueno, nahikoa izan daitekena entziklopedia baterako, galtzen dena. Bai? Egin genuen kalkulo bat, eta da Euskal Herrian ditugu euskeraz ikasten 20.000 bat ikasle unibertsitario, bai? Bakoitzak urtean ditu 10 bat ikasgai, eta bakoitzak ikasgai bakoitzean egin behar du lan teoriko bat normalki, gaur egun gehienetan egiten da, 10 bat orrikoa, eta horrek esan nahi du urtero 2.000.000 orrialde sortzen direla euskeraz, eta 2.000.000 orrialde suntsitzen direla. Bai? Eta alde ekonomikotik hau da desastre bat, bai? 2.000.000 orrialde sortzea urtero gai punteroen inguruan, unibertsitateak dituen gaien inguruan, eta ez egotearena inorren esku. Bai? Orduan gure helburua zen, unibertsitatean egiten diren horietako batzu gutxienez publikatzen saiatzea DBH-ko ikaslei laguntzeko. Eta bueno, horrela joan ginen, eta bueno, proiektu polit bat abiatu genuen. Hor ditut, hau daukat, hobeto hemen, ikusteko, ez hau ez da. Da berdinean. Vale, hau daukat hemen, hau da gure momentu honetan daukagun gure jarraipena egiteko sistema, egiten dugun guztiarena. 3.000 ikasle baino gehiago parte hartu dute, berez askoz gehiago da, ze asko taldelan egiten dute, eta orduan izen bakarra agertzen da, baina igual 4 ikasle dira, vale? Hor jasotzen direnak. Egon gara 188 ikasgela edo kurtxotan edo dena delakoa, eta ikasleek gehitu dituzte 4.000.000 hitz baino gehiago. Bai? Pentsa hori dela euskarazko Wikipediaren 108% horrela, bai? Edukian. Nahiko potentea da. 9.000 referentzia bibliografiko gehitu dituzte, hau da,
jatorria non dagoen eta bar, eta artikulu horiek egin dituzten bitartean, izan dituzte 636.000 ikustaldi, bale? Hau da, zenbaki ikaragarri bat. Egiten zituzten bitartean, hau da, ondoren izan dituztenak kontatu gabe, bai? Bakarrik kurtsoak irekita zeuden bitartean. Gure helburua da, honekin, esaten dugu, zientzia bakoitzeko funtsezko gaiak edo hobetzea. Baina izan daiteke denetarik, zuen unibertsitateko ikasle batzue, ba, egiten dute, ba, ba, pop kulturaren inguruan ere egiten dute, edo bai, oso gauza zehatzak izan daitezke, ba, agian direlako unibertsitateko laugarren mailako ikasleak ematen dutenak ezagik, termodinamika hiru, eta orduan ez dira oinarrizko gaiak, dira aurreratuak zientzia horretan, eta baita ere baditugu ikasleak ba, bestelako gauzak egiten, infografiak egiten, bideogintzan aritu direnak, eta bar, orduan, bueno, hori da, ba, zentratu garen gauza nagusia, bai, azkenengo laurtetan egin duguna. Hala ere, hasi ginenetik ja, hasi ginen jasotzen eskariak lehen, bueno, bigarren hezkuntzan batez ere, bigarren hezkuntzan aritzeko. Eta beti daukagu eztabaida bera, bai? Eta da, noiz arte, nola idatzi, ze mailatan, eta konturatu gara maila guztietan egin daitekeela zerbait, bai? Eta iaz egin genuen lehenengo proiektua lehen hezkuntzan, 7 urteko umeekin, eta oso ondo atera zen, bai? Gero dago hemen beste hitzaldi bat Txikipediari buruzkoa, DBH-ekoekin, eta ikusiko duzue oso simplea dela eta emaitza oso politak ematen dituela adin guztietan. Gertatzen dena da, adin bakoitzerako moldatu behar dela. Bai? Zu unibertsitateko laugarren mailako ikasle bati eskatu aldiozu, gai baten inguruan idazteko 20 orriko lan bat, eta bueno, ba, jarriko da eta egingo du, bai? Voluntarioki edo ez voluntarioki, baina egingo du. Karo, instituto batean laugarren DBH-era joaten bagara eta eskatzen badiogu idaztea, ba ez dakit, anatomiako, ez dakit, ze kontzepturen inguruan, basko zailago ingo zaie, bai, orduan moldatu behar da ariketa. Baina ikusi dugu, egin dugu maila guztietan, posible dela moldatzen badugu egiten dugun eskaria. Bai? Eta hori da pixka probatu nahi izan genuena. Bidea ireki dugu esan bezala bigarren hezkuntzarako eta bidea ireki dugu lehen hezkuntzarako. Bigarren hezkuntzan, ba, izan genuen hasieratik eskari bat, nahiko rekurrentea zena, eta izan genuen ere unibertsitatean irakasle eskoletan. Eta da, bueno, baina nire ikasleek agian Wikipediako mailara ez dira heltzen eta nola idatzi, edo irakasle eskolan da, nire ikasleen helburua ez da bigarren hezkuntzarako idaztea, baizik eta lehen hezkuntzarako, eta horretarako sortu genuen Txikipedia. Hala ere, gero itzaldi oso bat dagoen ez horren inguruan, ez dut sakonduko, bale? Baina pentsa, da, enziklopedia bat pentsatuta 8-13 urteko entzat, eta orduan DBH-eko entzat erreztasuna handiagoa eduki ezakete bertan idazteko. Baina adibidez aztu honetan, egon gara ikastetxe batean, Leioan, Barandiaran institutuan, eta bertan idatzi dute Wikipedian, eta idatzi dute ba, bueno, pop kulturako jendea, bai, ba, ba, reggaeton egiten dutena, pelikularen bat, youtuberren bat, ba, bueno, ba, beraientzat referentzia direnak, ze, ezin diegu eskatu, laugarren DBH-eko ikaslei, ba, eskatze idazteaz dakit, Danteri buruz edo Shakespeare-i buruzko zerbait, bai, ezin dutelako hobetu ja dagoena, baina, bueno, beraien referente diren pertsonena, ezagutzen dituztenak, ondo egiten dute eta gainera gogotsu, bai, eta hori bada zerbait ere egiteko. Zer egin dugu orduan? Ba, laugarren DBH, lehengo batxillergoa, batez ere esperientzia nahiko izan genituen, itzaliren bat izan genuen txikiagoekin, eta gero lehen hezkuntzan ere abiatu ginen, eta orduan izan genuen, bueno, ba, egin behar duguna da, egin ditugun esperientzia hauek, gehi munduan egiten diren beste esperientzia batzuk Wikipediarekin, sistematizatu, eta hezkuntza atari bat eraiki. Eta, bueno, ekin hau gertatuko zela, orduan, hemen daukat irekita. Vale, euskerazko Wikipediara joaten bazarete, vale? Euskerazko Wikipedian daukago bakarrik horrela, hemen dago botoi berde handi bat, jartzen duela hezkuntza ataria, eta bertan klikatzen badugu, ba, iristen gara ona, bai, gure hezkuntza programara. Gure hezkuntza programa honetan daukagu jasota ideiak egiteko, eta hau da berez aurkeztu nahi dizuena gaur, bai, irakasleentzat baliabideak Wikipediarekin lan egiteko, eta ez direla guztiak, de hecho oso gutxi dira, idaztekoak. Vale, ze askotan irakaslekin gaudenean esaten dute, ja, baina ezken irakasleek idaztea eta gero publikatzea ez dakit ez nahi zauzartzen, eta badakigu, ba, beldur hori dagoela, esango nizueke kentzeko beldurrak ikasleek publikatzeko denean, asko zobeto idazten dute publikatzeko ez denean baino, badakite noiz den publikatzeko. Ez dakit azte honetan ikusi zuen, nahiko zabaldu da zaretik
ikasle batzuk daukatela WhatsApp talde faltsu bat, gurasoak izango balia bezala, rol joko bat bezala, bai? Ordan guraso talde baten rol jokoa bezala, eta esaten du, esken nire alabak gaizki idazten du WhatsAppean, baina guraso taldean ondo idazten du. Bai, oda, badaki ondo idazten, gertatzen dena da, normalki beste registro badela. Publikatzeko denean, zaintzen dute pixka gehiago, ikusten dute, eta, bueno, mimatzen dute. Eta hemen ditugu, ba, proposamen batzuk egiteko, bai? Unibertsitatean gutxi ditugu, zen normalki unibertsitatean zuzenean ari gara lantzen, eta normalki idaztea da, nahiz eta badauden beste gauza batzuk, baina bigarren hezkuntzarako ba, baditugu hor aukera ezberdinak, bai? Ba, artikulu bat idaztea, idatzi adibidez abesti bati buruzko artikulua, hori infinitoa da, ez bai? Ez da, ba, zure herriari buruz ba, hori azkar bukatzen da. Artikulu bat nola eztabaidatu daitekeen, hori da zerbait ikasleek askotan ez duten egiten, baina artikulu hori nola eraikia dago, bertan dagoena ondo dago edo gaizki dago. Eta irakasle badakit askotan daukazuela kezka dela, ja, baina eske Wikipediako edukia ez dago ondo. Ba, guazen hori eztabaidatzera ikasleekin. Ikustera zergatik ez dagoen ondo, nola hobetu daitekeen, zer ez den zuzena, bai? Testu bat moldatu daiteke, Wikipediako testu bat hartu eta Txikipediarako berri idazketa bat edo itzulpen bat izan daiteke, bai? Itzulpen simple bat, ba, ingelesezko artikulu batetik abiatuta, ba, bueno, testu bat idatzi eta hori moldatu. Egin ditugu proiektuak ere, martxoan 8ari begira izaten dira, testu inguru horretan, baina emakumeen inguruan idaztea. Wikipedian, euskarazko Wikipedian, momentu honetan ditugun biografia guztien, 118 bakarri dira emakumezkoak. Bai? Orduan, esparru oso ondia dago, emakume referentea jartzarena, edo emakume ezezaguna jartzea, eta hori egin daiteke itzulpen batetik, beste hizkuntza batetik, edo bueno, ezagutzen duguna, norbait, gure herrikoa, edo dena delakoa. Daukagu ere ahozkotasuna lantzeko proposamenak, eta hau da zerbait, justo konfinamenduan eta jarri genuena, hasi ginera pentsatzen, ze irakasle asko esaten ziguten. Bale, ikasleak klasea egiten ari dira etxetik, eta lan handia egiten ari dira, eta etxetik jarri zenute, eta badakit irakasleek ere, baina askok euskerazko momentu bakarra hau da. Bai? Telebistan ez dute euskara ikusten, klaseatik kanpo ez da ere, eta bar, eta ahozkotasuna lantzeko proposamen batzu, bai, izan ditekela, grabatu adibidez, artikulu baten testua, irakurri altu, eta igo audioa, bai? Bueno, mapekin, diagramak euskeratzea, eta gero beste ariketa batzuk, ba, beste esparru batzuetan egin daitezkenak, bai? Adibidez, ba, lorategi botaniko bat, hau da askotan egiten den ekimen bat, ikastetxeetan, bueno, lorategi botaniko bat zergatik ezin dezakegu egin Wikipediarako moldatua, bai? Ba, hartu, zer dagoen, eta bertako espezien inguruan idatzi. Eta pixka bat aurreratua, Bioblitz bat, gero Txikipediakoak agian komentatzen dizue, ze pixka bat horretan ibili dira ere, baina da, gure Bioblitz bat da, eremu bat hartu, eta bertan dauden espezie guztiak zeintzu diren identifikatzea. Eta hartu daiteke, eskolako lorategia, bai? Eta eskolako lorategian dauden belarrak, bai, igual daude, 20 espezie ezberdin, bai? Eta, bueno, mobil aplikazio batzuk euskeratu ditugu ere hori egiteko, automatikoki identifikatzen dutenak, eta bar, datu basetan lan egin daiteke, DBH-en egiten den lan bat, irudiak nola gehitu, hor jartzen dut tamainak asola du, eta da, ba, konparatzea hizkuntzen arteko edukia eta bar. Eta gehiago egin daitezke, eta gu nahi duguna da zuekin gehiago egin eta gehiago horiek identifikatu, bai? Eta lehen hezkuntzarako ere, ba, jarri ditugu batzuk, bai? Ba, gure herriari buruzko artikula irakurri, guztien artean irakurri, eta ikusi zer dagoen. Herriko zerbitzuak ezagutu, hau da benetan egin dugun ekimen bat, erakutsiko dizuet, hau da benetan egin dugun ekimen bat, hemen daude, bai? Ba, 8 urteko umeekin, eta beraiek idatzi zuten, kasu honetan da, Uharte Arakil herrian, Uharte Arakilen dauden zerbitzu guztien katalogo bat egin zuten, bai? Argazkiarekin, zer egoten den, eta bar, beraiek igo zuten, bai? Toponimia landu daiteke, ba, gure herrian ze leku dauden, zen mendizen, baina baita ere zekale, hiri batean bizi bagara, eta hauek dira, 6-7 urteko umeak, beraien Urdiaingo mapan, kasu honetan, identifikatzen toponimoak, bai? Eta ariketa hau, ba, bueno, egin zuten, eta oso ondatera zen, eta, bueno, horten errepikatuko dugu ere, bai? Txikipedian idatzi ezaket, Niz eta txikiak izan guztien artean, eta egiten ari da, lehen hezkuntzako batzuetan, ba, orokietan adibidez arautzen, idazten dute, ba, emakumeen biografiak egite dituzte, ingelesa ikasteko ariketak egon daitezke, Wikipediatik abiatuta, bai? Bartelanak identifikatzen, terminoak eta bar, argazki bilbideak egin daitezke, herbario digitala, Bioblitzaren jarri dugu ere, bai? Bueno, ariketa pila bat dituzue. Zetu istu ingurutan egiten dugu hau edo nola egiten dugu hau? Bueno, ba, hemen dago ingelesezko artikulu Wikipedian,
euskarazkoan ez daukago, baina ingelesezkoan nago artikulu luze bat, 21st century skills deitzen dena, edo 21. Menderako kompetentziak. Eta hau da, momentu honetan, ba, munduko herrialde askotan erabiltzen ari den kriterio bat, igual pixkat amerikarra da, bai, nola dagoen, baina, bueno, badakigu oso horiek iristen direla, nola antolatu kompetentzia. Bai, hau agian ikusi duzu, beste zuen bizitza akademikoan, eta bar, ikusi duzu, baina hor planteatzen da, bai, ba, 21. Mendeko gaien artean daudela, bizitzarako eta lanerako kompetentziak, ikasteko eta innovatzeko kompetentziak, eta informazioa, media eta teknologia kompetentziak. Eta, bai, hartzen badugu ikastea eta innovatzea, ba hor ditugu lau, deitzen diote lau zeak, ingelesez, baina da pentsamendu kritikoa, sorkuntza eta innovazioa, komunikazioa eta kolaborazioa, eta lau hoiek Wikipediarekin landu daitezken ariketak dira. Bai? Landu dezakegu kolaborazioa, landu dezakegu komunikazioa, landu dezakegu sorkuntza eta innovazioa, ba, gauza berriak nola saldu, eta pentsamendu kritikoa. Bai? Zer informazio den garrantzitsu, nola eratzen da informazioa, zer dagoen eta zer ez, zergatik zerbait ez dagoen, zer den garrantzitsu eta zer ez, hori ikaslei pila osatzen zaie identifikatzea. Eta konturatu gara ere askotan Googleen jartzen dute eta lehenengo emaitza da ona, bai? Oda, lehenengo emaitza hori da egia eta horri pixka buelta ematea, beste iturri batzuk ikustea eta bar. Kompetentzia digitalak, digital literazi jartzen dena, bai? Informazioa, media eta ikateak, ba, iruak lantzen dira Wikipediarekin. Eta gero daude, bueno, ba, mundur bizitza errealerako hor pixka gutxiago dira, baina hor badaude pare bat badaudela eta bereziki interakzio soziala eta kultura artekoa, bai? Hor badago elkarrekin lan egin behar delako, pertsona ezberdinekin egin behar delako eta guztien artean zerbait eraiki, bai? Orduan gu planteatzen dugu bai kompetentziaen marko honetan, baina baita ere EAen erabiltzen den kompetentzia digitalen markoan Wikipedia guztiz bat etortzen dela eta ia etortzen den gauza bakoitzerako diseinatu daitekeela ariketa bat Wikipediarekin. Horretan lanean ari gara, baina oraindik hori ez daukagu amaituta, bai, ari gara lanean beste ikastetxe batekin, ba pixka bat hori lantzeko, baina ideia da, ia edozein kompetentziaren inguruan planteatu daitekeela ariketa bat, bukatzen duena publikatuta, eta gainera euskarazko ekosistema hobetzen duena, bai, euskararen ezagutza hobetzen duena. Gure helburua hezkuntzatari horrekin da ariketa berriak jasotzea, hau da, egiten ditugun berriak ere jaso, hau guztia ensaio error metodo bat da, guk egiten dugu eta batzuetan ondo ateratzen da, beste batzuetan ba ez hain ondo eta ez hain ondo hietatik ba esaten dugu, bale, ba hau honek ez du funtzionatzen, bai. Eta ja bigarren aldiz egiten baduzu eta berriz bat ateratzen da, bale, honek ez du funtzionatzen eta beste gauza bat egin behar da. Baina orokorrean ba saiatzen gara horretan begiratzen, ba zer funtzionatu du eta zer ez, saiatzen gara jasotzen funtzionatu duten ariketak, laguntza eskaintzea, dokumentatzea eta gero ba zabaltzeko aukera egotea, bai? Edozeinek ba dokumentazio hori zabaltzeko aukera ere izatea. Jartzen dugu hori auzolanean, ba Wikimedia hezkuntzaren zerbitzura jartzen ari garela eta hau da orain dela bi edo hiru urte, Donostiko kampusean egin genuen ba edizio maratoi bateko argazkia, bai? Hor egon ginen laguntzen eta bueno, ba hobetu zituzten kasu horretan geologia, informatika, kimika eta zuzenbideko ikaslea genituen, bai, hortxe, lanean, eta, bueno, eduki nahiko txukunak egin zituzten. Bueltatu nahiko nuke ona, hezkuntzatarira dela, bai, hemen zan dizuet, botoi berde honetan, hezkuntzataria, ba, dela gaur aurkezteko daukaguna, bertan, daukagu, bai, esan dizuet, zer egin dezakegun jasota, bai, ekarpenak eta nola egin eta bar, daukagu ere arbela deitzen den sistema bat ikaslei jarraipena egiteko. Hau bai, erakutsiko dizuet kasu erreal bat. Bai, ba jarraitu dezakegu, ba zenbat artikulu sortu diren, hau euskaraz ere badago, bai, zenbat saioa, zenbat edizio egin dituzten, zenbat ikasle ditudan, eta bar, hau da lehen erakutsi dizuena, estatistika orokorrekin. Daukagu ere, ba, maiz egindako galderen leku bat, bai, ba, irakaslekin gaudenean beti ateratzen direlako galdera berdinak, eta hori da, ba,
sistema ere ikasi behar delako pixka bat, eta gero laguntza eskatzeko foro bat, bai? Ba, momentuz ez da oso aktiboa, guk nahiko genukena da, zuekin, ba, oie, ba, ariketa hau egin nahi dut, eta nahi dut laguntza gehiago, da, ariketa hau egin nahi dut, eta nahiko nuke jakin hau nola egin den, edo materiala dagoen, edo etorriko zareten azaltzera ikastetxera, bai? Hori, ba, pixka laguntza eskatzeko, eta baita ere, bueno, korreo bat, ba, ba idazteko zerbait behar bada. Eta gero ditugu, tresna interesgarri batzuk lagundu aldutenak, ba, identifikatzen, ez? Adibidez, ba, tresna libreak zarean ibiltzeko, nire eremuan zer falta den jakiteko, ba, jo, nik ematen dut kimika eta zer da behar dena hor. Ba, bueno, hor pixkat identifikatzen laguntzeko, arte bilatzaile bat, ez naiz hartuko horretan, eta bueno, gauza gehiago egiteke. Eta gero daukaguna hemen nahiko interesgarria da liburuzka hauek, bai? Ekarri dut liburuzka fisikoki, baina egia esan, aurkezten baizut horrela hemen da berdina. Hau da liburuzka bat, landu genuen orain dela 3 urte ikastolen elkartearekin, baina helburua da irakasle baten ikuspegitik ariketak zer izan daitezkeen, bai? Irakasle baten ikuspegitik da, bale, nik nahi dugu Wikipedian egin, nola egiten da? Eta dago nahiko ondo, ze dago eginda irakasle bati ez genion azaldu nola funtzionatzen duten gauzak. Bale, orduan, irakasle horrek azkenean berak ikasi du egiten eta berak idatzi du nola egiten den. Orduan da, bale, zen niri galdetzen badia zuen nik badakit egiten, bai? Eta iritsi berri batek ez daki, orduan da, bale, non bilatzen da, non dago informazio hori eta bar, bai? Eta lagundu zigun asko horrek ere jakiten zer falta zitzaigun bai, laguntza horrietan, eta bar. Daukazu hor, da basikoki hemen dagoenaren antzekoa, dira ariketa posible batzuk, baina liburuzkan daude eta pausuz pausu ere azaltzen du. Dago hemen beste bat, oinarrizko azalpenak deitzen direnak, da Wikipediak nola funtzionatzen duen oinarrian, bai? Ba, nola bilatu informazioaz, nola jakin ikasek zer egiten duten, eta bar. Eta gero daude hemen liburuzka batzuk, bat da Wikipedia editatu eta beste Wikipedia irudiztatu, eta azaltzen dutenak, hau ikaslei begira da, ba, nola funtzionatzen duen Wikipediak editatzeko, eta nola funtzionatzen duen irudien aldetik. Bai? Nola igo irudiak, hau da, beti daukagun arazorik handiena, bueno, hor kompetentzia digital bat dago ere, eta da copyrightarena, ikaslei asko gozatzen zaie, eta hor, ba, pixkat azaltzen du, nola zer den copyright librea, eta bar. Eta gero, bueno, hemen testu batzuk laburragoak, Wikipedian plagioak nola saiestu, ikasleentzat asko gozatzen den ere zer den plagio eta zer ez, eta iturriak nola aipatu. Eta gero egin ditugu laguntza orrialde batzuk asko zehatzagoak, bai? Eta hemen dagoen funtsezkoena da hasi orain jartzen duen hau dela Wikipedian nola funtzionatzen duen, bai? Nola idatzi artikulu bat zerotik abiatuta eta hau da normalki ikasetxetara goazen egiten dugun azalpena idatziz jasota. Eta hau gutxi balitz, aurten egin ditugu bideotutorial batzuk ordu betean dira 6 bideo 10 minutukoak. Gutxi gora bera, ordu betean azaltzen dutenak nola funtzionatzen duen Wikipediak, nola editatu artikulu bat, eta bar. Eta egin dugu aurten kontatuta ezin genuela ikastetxe askotara joan, ba, egoera zaila delako, eta egia zan unibertsitateetan eta hasi dira hauek erabiltzen ba, gu joan beharrean, eta emaitza ona izaten ari da, bai, orduan nahiko, bueno, nahiko erreza da, eta ikasleentzat ere errezago egiten da, norbait etorri da ordu betez niri azaltzera baino, etxean lasa ikusten dut eta aurrera atatzera egiten dut, eta inkluso YouTubeen denez ba, bider bi abiaduran jartzen dut, eta bueno, ba, azkarrago egiten dut, eta gauza baina, bai. Eta bueno, gero bideo pilula laburrago batzu, ba, gauza oso zehatzekin, bai, nola egin lotura bat, nola txertatu kategoria bat, erreferentzia bat, eta bar, bai. Orduan, laguntza materiala badago, bai, eta hori da pixka bat jaso nahi genuena, oza, bertan dago, baina hala ere, gu prez gaude ere ikastetxeekin zuzenean lantzeko, bai? Hau da, ba, gaur hemen egiten zuen eskaintza ere ez da bakarrik hemen daukazue, beste gu prez gaude laguntzeko. Claro, orain hor zaudeten ez dakit, 100 piko ikastetxeetatik guztiek idazten badiazue gaur, ba 100 hoietara zuzenean ezin joan azkar, bale? Baina joan gaitezke, ba pixkanaka laguntzen, proiektuak egiten eta zuekin lantzen, bai? Eta moldatzen zerbait ondo datorkizuena zuengana. Gu normalki joaten gara ikastetxeetara, oso ohikoa da guretzat joate ikastetxe batera, eta normalki egiten duguna bai irakasleentzat formakuntza, baina baita ere ikasleentzat prestatu dezakegu bai itzalditxo bat, nola funtzionatzen duen Wikipediak, zer den, zein den funtziona moldea eta bar, eta horren inguruan daukagu aukera ere zuekin ikastetxean antolatzeko. Normalki areto nagusietan egiten genuen hori, ja hori desagertu da ere aukera hori, baina bueno, nahi baduzue, interesatzen zaizuelako gu joatea ikaslei azaltzera Wikipedian nola funtzionatzen duen, ba, hartu dezakegu, batean klasera joan, eta azaldu, eta ikasle ikustut eskertzen dutela, ze beste ikuspegi bat jasotzen dute,
ba, funtzionamenduarena, atzetik nola den, nola eraikitzen den, eta, bueno, galderak egiteko aukera dute, bale? Orduan, basikoki, hori da, ez dakit, aukera, galderak egiteko aukera, karo, egon ez dago, zenik ez ditut entzuten, ez? Karo, nahi nuen esan, 10 minutu galderak egiteko, baina... Entzuten da, bai. Bueno, orain dikan beste, tartetxo bat badakazu zure nahi bezu esposizioarekin jarraitzeko. Ez, berez eta... hori zen, ma, karo, nahi nuen galderentzako tartea, baina ez dakik nola jasotzen diren edo, ez? Ez bukaeran, bai, osan, bukaeran 5 minutu gutxi gora bera usten vale. Ditugu galderentzat. Bueno, ze basikoki hau da, bai, hau da edukia, bai, nahi genuen aurkezu zen, hau, eskuntzatari hau, dituzue ekimenak, daukazue horietako bakoitzak, bueno, batzuetan jarrita ze kompetentzia ukitzen dira, baina hori zuek errez identifikatuko duzue, laguntza guneak daudela eta laguntza materiala dagoela, eta gu ere laguntzeko gaudela, eta nahi baduzue, ba, eskoletara joateko aukera dugula. Eta hau garrantzitsua omen da esatea, baina, karo, ja daukagu diru laguntza bat, bai, orduan doan joaten garela ikastetxetara, hori, askotan gero bukaeran galdetzen digute, eta zenbat kobratzen zuen, eta ez ez, ja, daukagu ja diru laguntza, bai, orduan, hori, saion gaitezkela eta proiektu bat egin, eta aurten gainera irrikitan gaude, ba, bigarren hezkuntzarekin eta lehen hezkuntzarekin lanean jarri eta zerbait egiteko. Orduan, bueno, galderen txanda bat hor 10 minutu daudenez, ba. Vale. Bueno. Ba, bai, guk zure nolabait eskaintza edo konbitea edo nahia eta gurea ere izango litzateke, zeren aipatzen ari zara kompetentzia guztiak, osea, izugarria da, zeren kompetentzia mota guztia garatu daitezke ariketa mota ezberdinen bidez, proiektu honen bidez, ez? Txikipedia edo Wikipedia proiektuaren bidez, orduan, esan nahi dut, kolaborazio hori irutzen zaigu oso interesgarria dela. Eta bi, esango dugu, bi aldetatikan irabazten dugu, labatetikan, zeren edukiak, ez? Nolabait, behar ditugun edukiak, korpus hori sortzeko, ez? Gure aldetikan. Bestetikan, ez? Gure ikasleak nola landu kompetentzia horiek gure ikaslekin. Eta gainera bestalde, gainera esango dugu topaketa hauen ardatz importante bat dena, euskararena, eta euskara ingurune digitalean, orduan bete-betean euskara berazteko eta denon artean auzolanaren bidez, ez? Eta kolaborazioaren bidez hori egitea. Orduan, bueno, eskaini dezu, eta gainera beste gauza bat, zenbait adibide jarri dituzu, ez? Nola edozein proiektutan, txertatu daiteke, ez? Bai. Egitasmo hau, eta orduan azkenian beti ari gara bilatzen, ez? Bueno, baita modu interdisziplinarrean, bigarren hezkuntzan, lantzeko, eta bai. Orduan ematen du, bueno, pues dena eskaintzen, eskaini daitekela. Bai, hori igual da pixka bat zerbait interesgarria dena, ze askotan badirudi, hasi ginen honekin badirudi, bale, baina hori da ikatekoaren ardura, bai? Osa, informatikan egin gote Wikipediako artikulo bat lan du. Eta gero beste ikastetxatu ez, bueno, baina hori da euskerakoaren gauza, bai? Euskara departamentuarena, ze hizkuntzarena da. Eta gu justo hori horrekin hautsi nahi dugu, ze berez baditu kompetentzia digital batzuk, baditu hizkuntza kompetentzia batzuk, baina baditu ere gai zehaz bati loturikoa, bai? Idatzi nahi badugu, ba, nimen, ba, Begoinan gaude, ba, Begoinako Republikaren historia idatzi nahi badugu, ba, hemengo Santutxuko ikastetxe batean egin barko dutena da, historiako edo gizarteko, bai, gaian eman, eta gero idazteko kompetentzia euskerarekin eta igotzekoa ikatekoarekin, bai? Eta orduan askotan, eredu ideal batean, ba, bi hiru departamendu nahazten badira, proiektu asko hobeto ateratzen da. Baina ez du zertan, zera, bueno, batzutan egin dugu bakarri ba, gizarteko departamenduan, eta egin dute ba, emakume batzuen biografiak egin. Bueno, suposatzen da, irakasle batek, ba, badaukala gaitasun nahiko zuzentzeko artikula, bai. Eta parte teknikoa oso zaila ez denez, ba, bueno, horretan laguntzen dugu eta kentzen diogu irakasleari ba, hori ikasi behar izateko, ez da oso zaila ikastea, baina ikasi behar da. Bai. Orduan hori, guretzako badauka garrantzia, bai, pentsatzea bakoitzak, oda, soinketako irakasle batek egin dezakela eta idatzi daitekeela kiroleari buruz, bai, oza, ez dela zerbait, ez eske bakarrik idatzi daiteke baldin banaiz katedratikoa, ez, oza, idatzi daiteke gai askoren inguruan, eta pentsatu daitekeela beti kolaborazio moduan, ba, bueno,
hori interesgarria izaten da beti hizkuntzetako departamentu bat, ez du zertan izan behar euskera, bale? Hizkuntzetako bat egotea, eta parte teknologiko bat dagoenez, bagian ikatekoak ere jakitun izatea edo parte hartzea, baina bueno, ez da derrigorrezkoa, bai? Eta nik uste hori oso malgua izatenena dela bertute bat, baina... Bai, ba, bueno. Bai, hori da, orduan hemendikan bai zerren beste aletikan esan duzun bezala, badago da proiektu bat eta Eusko Jaurlaritza dago, ez? Diruz laguntzen eta parte hartzen nolabait proiektu honetan. Orduan esateko formakuntza beti izaten dana, ez? Bosalako nolabait bide berri bati hasiera emateko ikastetxe batean laguntza hori izango lukete, bai. Horretara animatzen diren irakasleak eta ikastetxeak, hori da, bai. Orduan, bueno, gure aletikan hoize gelditzen zaigu, eskertzea zuri Galder, nolabait denoi zabaltzea proiektu hau eta urrungo arte eta espero dugu zurekin jarriko diela harremanetan ikastetxe asko, eta denon artean landuko degula. Eta denak batera jartzen maila kontaktuan ere ondo, eh? Baita, ez da barazorik. Bueno, ba, hementzen bukatzen dugu orduan saio hau. Eta esan urrungo saioa, minutu batzu barru hasiko dela eta izango diela Euskal Herriko Unibertsitateko Javier Portillo eta Naiara Bilbao irakasleak eta ikerlariak eta beraiek arituko direla batez ere irakasleen kompetentzia digitalaren formaziorako erronketan, erronkei buruz. Mila esker eta urrungo arte galde.